fisika kuantikoarekin jarraitzeko, espektro atomikoei buruz egingo dugu hitz. Esan dugu, 19. mendearen bukaeran fisika klasikoak bere mugak topatu zituela, eta espektro atomikoak gorputz beltzaren erradiazioarekin eta efektu fotoelektrikoarekin batera izan ziren muga horiek ekarri zituztenak, bai? Eta zer gertatzen da? Bueno, zein zan egiten zuten esperimentua eta hidrogenoarekin askotan egin zuten eta atera zituzten hidrogenoaren serie espektral guztiak, bai? Guztiz ezaguna zen hidrogenoaren espektroa. Bale, nola egiten zuten? Igorpen espektroa eta zurgapen espektroa. Igorpena bada, zeuk igortzen duzuna, bai? Orduan, hodi baten barruan, presio oso txikian, zuten gas bat. Gas hori elementu kimiko batena zen, bai? Kasu honetan hidrogenoarena, baina bueno, elementu bat zegoen hor. Elementu horri deskarga elektriko bat ematen zioten eta deskarga elektriko horrek sortzen zuena zen argia. Eta batzen zen argi hori, prisma batetik pasarazten zen eta urte honetan gogoratu mesedez, gai bat bukatu azterketa egin eta dana ahaztu egiten duzue, gogoratu mesedez, argiak normalean frekuentzia asko eramaten dituela eta prisma batera heltzerakoan banatu egiten dela. Orduan, etortzen zen argia, igorritako argi hori prisma batetik pasarazten zen eta frekuentzia desberdinak agertzen ziren. Jartzen zen hor, alako pantaila bat eta agertzen ziren alako lerroak, alako zerrendak, alako marrak, bai? Hori da, igorpen espektroa. Zurgapen espektroa zein zen? Laginari argia ematen zioten, argiztatu egiten zuten eta argiztapen hori egiten zen maiztasun oso berdintsuak zituzten erradiazioaz osoturiko argi batekin. Eta orduan, lagina argiztatu ostean, ateratzen zen argia, laginatik pasatutako argia, beste prisma batetik pasarazten zen eta lerro batzuk agertzen ziren. Eta zer ikusi zuten? Igorpen espektroa eta zurgapen espektroa osagarriak zirela. Igorpen espektroa eta zurgapen espektroa osagarriak zirela. Logika dauka, bai? Bata da zer ematen duen eta bestea da zer hartzen duen. Batean ematen zaio energia kitxikatu egiten da eta argia ateratzen du eta bestean argia emon eta parte bat hartu eta beste parte bat pasarazten zuen, bai? Pizkat aurrerago ikusiko dugu, Bohrren eredua ikusterakoan nola energia maila batetik bestera pasatu gaitezken energia hartuz, energia emonez eta energia hartzerakoan zurgatu egiten da, emoterakoan fotoi bat ateratzen da, baina stop, ez dugu spoilerrik egingo. Espektro atomikoak. Orduan, fisika klasikoak ez zuen azaltzen hori eta fisika kuantikoak bai. Igorpen espektroa eta zurgapen espektroa osagarriak dira, hemen daukagu Balmerren seria, hau ja bada kotillo moduan, fizikan behintzat ez da selektibitateen eskatzen, baina halako segida bat ateratzen zen, eta Balmerren seria ekuazio honekin azaldu zitekeen, bai? Rydbergen konstantea, ariketaren bat egiten badago ikasi beharko duzue, eta gero hau, orokortu zuten horrelako ekuazio batekin. Posibleak diren mailak eta zein dan maila hoien artean egongo dan uhin luzea, bale? Maila batetik bestera joaterakoan. Saltoak egiterakoan ateratzen dan uhin luzera. Eta gogoratu, frekuentzia eta uhin luzera guztiz lotuta daudela, argiaren abiadura erabilita. Hori ekin behar duzue. Hori dela hilabete nahikotxo eman genuen klasean. Bueno, espektro atomikoak. Fisika klasikoaren beste muga bat. Aurrera.